Hartan hasi orduko, Joseba Kanpori omenaldia egin eta korrikaren ideia soro hori abiatu zenuten hori egin zitzaizuen omenaldia, eta zuan izan zinan, lehenengo korrika hartan. Jakina bintzat. Lehenengo korrikan praktikan osue, eta aurretik hainbat lan egin behar korrika aurrera ateratzeko. Ze garai hartan euskera oso persegitute egon zen. Persekuzio ikeragarri, ez bakarrik Espainiako gobernu Frankoren garaian ineba zen aztakerizek ikusita, eskolatan ezin zen, euskerarik itzik ere egin, ez irakatzik itzik ere ez, da beste leku askotan ere galazo egiten zuen, da erdera bazetorren Euskal Herri osora sartzen indarik karagarriaz. Da orduan, 25 urtea basazirenean, hemen sortu zen mugimendu handi bat, 60ko hamarkadan, alderdi batetik sortu ziren euskararen mesue eta euskararen zabalkundea zabaltzen eben kantari batzuk. Euren artien Esdoka Mairukoak, Pantxo Atapello, Labelleri, da hainbat eta hainbat, da mesu hori Euskal Herriaren gazti batez ere onartzen eben eta segitzen eben. Baina egon zen baita be, Vatikano bigarren orduntxe egin zen, da Juan XXIII-ek erabaki eban Elizako hartu emonak herriko hizkuntzan egin behar direla. Herriko hizkuntza hemen ezen bultzatzen askoriek, baina gazte taldi sortu zen herri gaztedi Elizien movimentu bat, Elizako movimentu bat, eta horrek bultzatu eban euskera asko alderri batetik, bera hasi zen euskeraz batzarrak eta egiten, harreman guztiak egiten, da orduan alfabetatu behar eukiban. Ze ezagutzen eban herriko euskera, baina batek era batera egiten zuen, beste batek era batera, ondarroko batera, lekitxarra bestera, Busturialde bateratu beharra zen, da alfabetatu beharra behai, segidatzi egin behar izaten zen da. Da orduen planteatu zen hori, garai bertzuen itxigora bera, 60ko hamarkadan nazikeran, Ricardo Arregik Euskaltzaindiari eskatu zion, babesa, babes barik, oso zaila zen gau eskolak eta aurrera ateratzea persekuzio handia egon zen da. Euskaltzaindiak eskatu zion, da Euskaltzaindiak onartu zuen. Da, bueno, askoz ere gau eskola gehiago sortu ziren, eta hortik hasi zen gau eskola mugimendu. Baina, gero etorri ziren ikastolak ere. Ikastolatako guraso batez ere, aurrek euskeraz egiten zutenez, alderdi batetik alfabetatu behar eukibeen euskeraz ekizenak, eta ez ekizenak ikesi beharra. Orduen, alfabetazioarekin batera etorri zen, batera edo gerotxu, baina etorri zen euskalduntze ere. Hor problematika ikeragarria sortu zen, ze irakarlea prestatu beharra zegoen. Irakarlea prestatu inok ez zituen egiten. Orduen, AEK hartu zuen hori ardura ere, talde didaktikoa hartu zuen. Da, bueno, aurkitzen zen diruri barik. Alderri batetik diruri barik. Da, lehenengo gobernukuek, Rubialen PSOEko eta laguntza eman zuten eta irakarli prestatzeko, umien irakarli prestatzeko eskatu zion AEK-ari eta diru apurre etortzen zan hortik eta gero baita ere beste bide batzutatik ere ematen zuen ez. Baina etorri zenien urrengo gobernua urritzen joan ziren diruek. Da, non baitetik atara behar, ze egin zuen lehenengo kanpaina, esan zen itzer da, esan ze problematika zegoen gobernuko jenteari, arduratu niri, ze nahiz eta izen irakaskuntzako kulturako lez jarri zuten hau. Ostera, erdera irakasten zen alfabetatzeko jenteari, horreri kulturako barik hezkuntzakoek ematen zion. Ostera, euskera
kultura. Dirue gitxi eta gero eta gitxia. Orduan diru beharra handia, ezta? Euskalduntzeko eta diru beharra handia, Julen. Lehenengo biharra izan zen, lehenengo lana edo bidea, harremana izatea, batez ere, gobernuekin. Nafarroako gaze imposible zen, ezinezkoa zen, iparraldean oraindik hasi berri edo, egon zen zera aeka, da hemen ja indartzu batez ere Bizkaian eta Gipuzkoan eta Araban ere bai. Baina ez zen aurrera pausurik ematen. Orduan, bigarren pausu bat eman zango, ezin bada hori ekintzaren bidez ia lortzen dugun. Ekintza, egin ziren mordo bat, esaterako egin ziren enzerrona bat ABen, beste enzerrona bat Legebiltzarrean, beste enzerrona bat Gernikeko juntetxean, gero laku aurrean ere manifa batzuk, Bilbon ere manifa egin zen, leku batzuetan euskera ere kalean irakartzen zen, baina horrek ere zuen ez errekartzen. Eta orduan? Orduan beste bideo bat hartu behar dugu. Hartu genduen bidea zen herrira joatea. Herrira joateko ze problematika zegoen nahekan aztertu zuen bilerak edo batzarrak, bintzite diru premia zegoen, Euskal Herri osoan zabaldu behar zen euskera, eta beraz Euskal Herri guztia heldu behar ginera batera edo bestera, hirugarrenez erdera gero eta aurrera zegoen, horreri frenoa jarri behar zizaion. Zer egingo dugu publiziste batzuekin hartuena. Publizistek esan ziguten soluzio bat izan daitekeela egitea errelebo lasterketa bat. Azaldu ziguten, Google lehenengo azaldu genien ze problematik eukan egak, eta gero esan ziguten, errelebo lasterketa honekin egin daiteke Euskal Herri guztia rekorridu, kilometroko egiten kilometrotan diru emon daiteke, da gero, presagaz aterazi nahiko genuke, korrika presaz egiten zan da, aterazen genuke euskera ekartzea ona presa daukela. Eta orduan hortxe mamitu zan, da hortxe sortu korrika beraren ideia, ez da, Julen? Gero ze izen jarri eta korrika erabaki izan jartzea, hasi zen ja preparaten, ekako jendea bakarri barik, herrietako jendeak hainbat, eritxiz berdinetako eta hainbat, bai adinez eta bai ideologiz berdinek parte hartu zuten prestaketan. Euskal Herri osoen izan, Eta 37 urte geroago, korrika jarraitzen du Euskararen lurraldea marrazten, ezta? Eta hori ikusi dugu gaur hain zuzen ere, Santiagoko zubian, baditugu hango irudi batzuk, eta hain zuzen ere ez da korrikak hori adierazten digu. Euskararen lurraldea zein den, eta herritar guztiok ze gogotsu hartzen dugun lekuko hori, ezta? Eta zelan marrazten dugun denon artean, Euskal Herria, zuk berriako artikulu horretan aipatzen duen ez, Erdal Herria nahi zuten, eta guk Euskal Herria. Eta hortxe, 80an, hasi zan indarra hartzen, ez da, Julen? Indarra nik uste dut harinotik hasi zela, Hasi zela, honek, abeslariak eta hauek, ja planteatzen zuten, Euskal Herri osoko izet, eta 78an, Euskal Zaindiak erabaki zuen batua. Euskal Herri guztiko planteamentu egiten zuen, eta horrek ere ekarri zuen behar alfabetatu beharra. Ulertzeko bai Gipuzkoarrekin edo iparraldekoekin eta beharrezko zen alfabetatu behar ekarri behar. Orduen, Euskal Zaindiak ere horregaz, pausu horregaz, lagundu zuen Euskal Herriko planteamentu osoa emoten.